Ongi etorriak izan zaitezte guztiok Kazetaguneak YouTubeen duen zuzeneko kanalera. Kazetagunearen erronka berrien artean zuzeneko hitzaldiak aurkezten dizkizuegu, beraz eskerrik asko ikusten gaitu zuen orori. Dagoeneko hitzaldi asko eta asko eskaini ditugu zuzenean eta beti ere gure YouTubeko kanalean gordeta gelditu dira. Izan ere, Kazetagunearen erronka berria izan da, zuzeneko hitzaldi hauek zuei zuzenean eskaintzea. Beraz, eskerrik asko etxetik eta zuen ordenagailu eta gailuetatik jarraitzen gaitu zuen orori. Beraz, hor ikusten duzuen moduan, jarraitu etxetik trebatzen gure YouTubeko kanaletik zuzenean. Gogoratu hala ere, eskaintzen ditugun hitzaldi guzti hauek hor grabatuta gelditzen direla, edonoiz ikusi ahal izateko. Gainera, gogoratu bai, YouTubeen bagaudela, baina baita ere, zuen herrialde guztietako kazetagunetan eta baita ere gure web orrialdean, Kazetaguneak duen blokean eta baita ere Facebook, Twitter eta Instagramen. Beraz, gure berri izan nahi baduzue gogoratu. Bai blog, web orri eta sare sozialetan hor gaudela beti ere egunero ikusgai. Beraz, esanak esan, ekin diezaiogun bada gaurko gaiari. Hau da, zein da gure gaurko gaia? Android aplikazioetako widgetak. Hau da, ikasi widget onenak instalaten. Ez dakit une honetan widgeta zer dan ala ez badakizuen. Hala, aurrerago adibideak jarriko dizkizuet. Hala ere, gaiarekin hasi baino lehen, widgetekin hasi baino lehen, olako datu batzuk jarriko dizkizuet gaiarekin hartu emona hasteko. Beraz, orduak izkizue olako hainbat datu. Widgetak mobilean ditugun tramankulu batzuk dira. Eta azken finean gogoratu, gaur egun etxetik irteten garenean, beti dirua, giltzak eta mobila gurekin daroagu. Beraz, mobilarekin hartu eman hori gero eta erosoagoa izan hobe. Eta azken finean widgetak zertarako dira, guk eta mugikorraren artean dugun harremana erosoagoa izateko. Hala ere, aurrerantzean adibide batzuk jarriko dizkizuet. Widgeta, baina widgeta zer da? Widgeta, gaztelerazko artilugio, eta artilugio euskarazko tramankulu. Azken finean widgeta zer dira? Mobilean ditugun olako tramankulu batzuk, baina mobilarekin, gu eta mobilen arteko hartu emono errazten dituzten tramankulu batzuk. Hala ere geroago olako argazki eta adibide batzuk jarriko dizkizuet, hau argiago ikus dezazuen. Baina widgeta, nondik dator widget dalako tramankulu hau? 2008tik aurrera. Hau da, gure mugikorretako Android 1.0 bertsiotik aurrera, geure Android mugikorretan widgetak erabiltzen hasi ginen. Beraz, gogora ezazue zeuek 2008 urtean nondik zeundeten edo urte hartan zein mobil zeneukaten. 2008a, euri asko eta asko egin du 2008tik ona. Eta gainera gogoratu, datuek diote egunean 150 aldiz baino gehiago ikuskatzen dugula, begiratzen dugula geure mugikorra. Beraz, harreman hori gero eta erosoago izan hobe, izan ere horretarako dira widgetak. Mugikorraren erabilera bataz beste 2021 urtean 4,8 ordutakoa izan zen. Imaginatu egunean ia 5 ordu mugikorragaz.
denbora asko da, izan ere, egunak 24 ordu dekoz. Beraz, 24tik 5 ordu asko da. Eta gogoratu bebai, aplikazioak 2021 urtean 230.000 milioi aplikazio baino gehiago deskargatu zirela. Ta klaro, hoien erabilera widgeta dela medio erosoagoa izango zaizue, geroago ikusko duzuen moduan. Beraz gogoratu datuak eta mugikorraren erabilera gaur egun oso handia dala. Eta azken finean, zer da widgeta? Mugikor baten funtzio erabilinetakoa, sarbidea, errazten duen doako aplikazioa izan ere. Hau da, imaginatu guk Facebookeko aplikazioa dekogula, baina horrez gain, Facebookeko aplikazioara erosoago sartzeko sarbide bat edo widget bat izango dugu. Horrek zer emango digu? Facebookera sartzeko adibidez, erosotasuna eta azkartasuna. Hau da, bertara sartzeko sarbidea dinamikoagoa izango da. Hau da, guk pantailan erlojua, oharrak, kalkulagailua, egutegi agenda, jokoak edo gure hiriko eguraldiaren aplikazioak izan ditzakegu, baina baita ere horri buruzko widgetak. Mugikorreko pantailan, baita ere gure ordenagailueko pantailan izan ditzakegun azken finean mikroaplikazioak dira. Hala ere geroago argazki batzuk jarriko dotxuedaz, horiek argiago ikusteko. Bai Android zen iOS sistema eragiletan izan ditzakezuez. Eta azkenean, aplikazio horietara sartzeko aukera emango digun tresna interaktiboak izango dira. Hau da, sarbide, mikroaplikazio, tresna interaktiboak. Azken finean, erosotasuna izango da nagusi. Laburbilduz, gailu baten funtziorik erabilietara erraz sartzeko diseinatutako aplikazioa. Gure mugikorreko edo ordenagailuko maigainean edo pantailan integratu egiten dira eta gogoratu, widgetak doakoak dira. Ez dozue ezer ordaindu behar. Eta esandako guztia hobeto ulertzeko, hor pantailan argazki batzuk jarri dizkizuet. Adibidez, ezkerraldeko argazkian pantaila dekot, mugikorreko mai gainea, pantaila. Eta hor adibidez, gezi urdin bategaz Spotifyko aplikazioa dekot. Baina argi ikusten baduzue, eskumaldeko pantailan badekot bebai mai gainea, baina hor badekot Spotifyren widgeta. Azken finean, aplikazio txikia izan beharrean, mikroaplikazioa da baina handiagoa, tamaina handiagoa deko. Eta hor adibidez, Spotify bakarrik ikusi beharrean, hor argazkian ikusten duzuen bezala, hor badeko daz, entzundako azken taldeen abestiak. Hor badeko zue beste adibide bat, hau da, ezkerraldeko mai gainero pantailan eguraldiaren aplikazioa dekot, baina eskumaldean badekot eguraldi aplikazio horren widgeta ikusten dozuen moduan herriaren izena dekot eta hor eguraldia zein izango da eta temperatura. Zein da helburua aplikazio hori zabaldu barik, datuak zuzenean pantailan ikusten ditudala. Hau da, askotan, eguraldia, klonk eguraldia eta eguraldia agertuten da, ez, widgetari esker, zuzenean pantailan eguraldia eta harria ikus ditzaket. Aplikazio horren gainean klik egin barik edo aplikazioa zabaldu barik. Azkenean horrek erosotasuna eta dinamismoa ematen digu, hau da, mugikorra hartu, mugikorra desblokeatu eta zuzenean datuak ikusiko ditut aplikazioa zabaldu barik.
Hori baino ez da widgeta. Hor adibidez, widgetak ikusten dituzue eskumaldeko argazkitxoan. Hori Googleen widgeta, erlojuaren widgeta, eguraldia eta Spotifyren widgeta. Ikusten dozuen moduan, tamaina desberdinokoak izan daitezke, eta beti ere aplikazioa baino handiagoak. Azkenean, bai aplikazioa eta bai widgeta biak izan ditzakezue, pantaila berean, ala pantaila desberdinetan. Eta, klaro, dinozu eta widgeta, eta nik nire mugikorrean nola lor dezaket widgeta, aurrerantzean, pausoz pauso, azalduko dizuet widgeta era errezean, zeuen pantailetan nola jarri eta egunen baten aspertzen basarie bebai, nola ezabatu edo nola kendu. Azken finean, zer egin behar duzue, zeuen pantaila edo mai gainera jo eta bertan atxamarragaz mantendu behar duzue. Hau da, pantaila atxamarraren gainean jarri behar duzue eta bapatean, segundu batxutan, zeuen pantailetan holako menu edo aukera batzuk eman aterako direz. Horien artean widgeta deritzona. Widgeta sakatu eta orduan widgeta sakatuta gero zeuek mobilean dituzuen aplikazioen widgeten zerrenda aterako da. Facebook, Instagram, erlojua, eguraldia. Orduan, zeuek nahi dozuenaren gainean sakatu eta widgeta pantailan zuzenean jarri egingo da. Dena den, hurrengo argazkietan prozesu hau pausoz pausu azalduko dizuet. Lehenengo urratsa, zeuen mobileko edo mugikorreko pantailara joan. Pantaila hutsik egon behar da. Hau da, ez dozue aplikazio baten gaina klik egin behar ez. Pantaila hutsik egon behar da. Orduan, atxamarragaz, hor, segundu batzutan pantailarekin mantenduko dozue. Eta hori egin eta gero, olako menu edo aukerak agertuko direz. Mobilaren edo mugikorraren markaren arabera desberdinak izan daitezke. Baina beti ere, aukera guztien artean, widget dalakoa ikusiko duzue. Orduan, widget aukera ikusten duzuenean, horri zuzenean emongo diozue. Eta horri emon eta gero, zeuen mugikorrak eskaintzen dizkizuen widget desberdinak topatuko dituzue. Hau da, Googleen widgeta, Google Mapsen widgeta, Facebooken widgeta, Google Photosen widgeta edo dana talakoak. Guzti horien artean, zeuek gogoko duzuenaren gainean jo egin beharko duzue. Eta hor adibidez ikusten duzu hori, musika, ajustes, bienestar, pilo bat dauz, asko dauz. Nik adibidez WhatsAppen widgeta aukeratuko nuke, eta orduan WhatsAppen widgetaren emon eta gero aukerak eskainiko dizkizue. Hor, eskumako argazkian jarri dizkizuedan aukera desberdinak, hau da, azken finean widgetak tamaina desberdinetakoak izan daitezke, zeuek gogokoena hautatu, horren gainean emon, eta zuzenean zeuen mugikorreko mai gainean edo pantailan agertu egingo da. Hor adibidez, badekozue WhatsAppeko widgetaren adibide argia. Beko partean aplikazioak, goiko partean widgeta dekozue ikusgai. Nik adibidez, hor adibidez, ez deko daz oraindik, olako mesurik, baina mesurik egongo balitz, hor agertuko lirateke. Beraz, azken finean, hauze da prozesua. Azkenean, non dago koska pantailaren gainea mantendu eta widget atagari emon.
Eta hortik aurrera nahiko intuitiboa eta erraza izaten da widgeta lortzea. Widgetak tamaina desberdinetakoak izan daitezke bakoitzaren interesen edo behar izanen arabera. Hor adibidez, badekozue YouTuberen widget desberdina. Azken finean, bakoitzaren arabera eta gustuen arabera izaten da bat edo bestea hautatzea. Adibidez, egutegiaren widgeta, hilabetea, astea edo eguna, zeuek gogoko duzuena, hortza dukozka. Widgeta lortzeko eta olako adibide eta ereduak ikusita gero, zeuen mugikorretan izan ditzakezuen widget interesgarri batzuen inguruan arituko gara. Azken finean, aplikazio bakoitzak normalean bere widgeta izaten du. Eta nik hala ere batzuk komentatuko dizkizuet. Hor adibidez, badeko zue zerrenda, baina nik banan komentatuko dizkizuet. Izan ere asko eta asko dauz. Pertsonaren arabera, widget desberdinak topatuko dituzue. Adibidez, askok eta danok WhatsAppa erabiltzen dugu gure eguneroko bizitzetan. WhatsAppek badeko bere widgeta. Azken finean, zeuek mugikorrean WhatsAppeko aplikazioa zabaldu behar duzuen normalean mezuak irakurteko, ezta? Gauza da, widgeta zeuen mugikorretan baduzue, zuzenean mugikorra desblokeatu eta bertan widgeta agertuko da. Zuzenean, mezuak irakurteko eta pendiente dituzuen gauza guztiak ikusteko. Abantailak, igual mezua irakurteko aukera duzuela, pantailan ikusten duzuen moduan, baina linean ez gaudela agertuko da. Azken finean, zuk mezua irakurten ari zara, baina zaude linean, osea, jendeak ez dau jakingo zu linean zaudela, baina mezua bai, pertsona horrek bidalitako mezua, pantailan irakurteko aukera izango duzu. Eta lagunak edo kidearik ez dau ikusiko txek urdin bikoitza. Hau da, naiz eta zuk pantailan mezua irakurri, zeuen lagunak ez dau jakingo mezu hori irakurri duzunik. Azken finean, WhatsAppeko mezuak irakurteko aukera eskainiko dizue, aplikazioa zabaldu barik hori baino ez da. Spotify, musika zaleak bazarete, eta zeuen mugikorretan Spotify musika aplikazioa baduzue, hor pantailan ikusten duzuen moduan, aplikazioa zabaldu beharrik gabe mahai gainetik, hau da, mugikorreko pantailatik musikaren erreprodukzioa kontrolatzeko aukera emango duzu. Izenburua, artista, albumaren karatula eta informazio ere eskuragai izango duzue. Hau da, aplikazioa zabaldu barik, erreproduktore honen, Spotifyren musika aplikazio honen aukerak eskainiko dizkizue. Hor pantailan ikusten duzuen moduan, badeko zue, zetak, zeinen ederra izango den. Hau da, musika taldea, abestiaren izenburua, ertu badeko zuen, pause, atxera, aurrera, hori erreproduktorea kontrolateko aukera, aplikazioa zabaldu barik. Beraz, musika zaleak bazabete, gogoratu Spotify bebai, badekola bere widgeta dalako tramankulua. Shazam musika zaleak bazabete, izan ere Shazam ere nahiko erreza eta erabilgarria izaten da. Gogoratu Shazamek, olako imaginatu taberna batetan zaudela, batean gogoko duzuen abestia entzuten duzuela, Shazam aplikazioa zabaldu, mugikorra hori pini eta mugikorrak abesti horren izena eta abesti horren abeslariaren datuak eskainiko dizkizuela. Izan ere, zeuen mugikorretan Shazamen widgeta izan dezakezue. Zuzenean mugikorra desblokeatu
eta aplikazioa zabaldu barik horri emon eta Safanek aukerak eskaini eta musikaren izenburua zein dan esmango dizue, abestien txuteko aukera eta Safanek eskaintzen dituen aukera guztiak. Beraz, mugikorra desblokeatu eta klik bakarrarekin aurrera, badeko zue dana eginda. Honen askotan zer izaten da, frogatu, gustoko balduzue hori itxi eta gustoko ez balduzue, hortik kendu, hori baino ez da. Beraz, Safan musika aplikazioak ere, badeko bebai bere widgeta dalakoa. Staff, eta dinosu eta eneko, baina zer da staff. Bazkenean, zeuen diseinu garbiak, zerrendak, zeuen eguneroko zereginak antolatu, markatu, kategoriak eskaini. Hau da, azken finean staff olako agenda modukoa da, beraz, imaginatu mugikorra hartu, eta hor pantailan zuzenean badekozu staff dalako agenda edo egutegia, zeuen eguneroko gauzak, kontzertua, ikastaroak, lanak, ordutegiak, medikoa, dana dalakoa, klik batean aplikazioa zabaldu barik. Beraz, hori baino ez da. Hor pantailan ikusten duzuen moduan, ikusten duzue widgeta, aplikazio baino handiagoa dela, lauki bat dela, eta hor zuzenean zeuen eguneroko gauzak ikusiko dituzuela. Beraz, staff dalako aplikazioa. Widget month. Month hilabetea. Zeuen ekitaldi egutegia. Google kalendarrekin ere sinkronizatzeko aukera. Azken finean, Google kalendarren antxerako egutegia. Zuzenean egutegia pantailan, mahai gainean, izateko aukera emoten dizuena. Gauza da, adibidez nik hilabetea jarri dotzuet, baina konfiguratzeko aukera desberdinak dekoz, tamaina desberdinak. Beraz, saiakuntza egin nahi baduzu, olako egutegi edo zeuen hilabetea pantailan izaten nahi baduzue, month dalako aplikazio, doako aplikazioa, eskuragai duzue. Asko dauz azken finean. Harry Azkar, idatzi duzun gertaeren atzerako kontua eramaten dau. Hau da, kuenta atraz dalakoa. Hor adibidez, wedding, eskontzak adibide bat jarri duzuet. Ez dakit nori, baina pertsona horri eskontzeko 20 egun, 22 ordu, 40 minutu eta 21 segundu falta zaizkio. Hau da, olako bazuk imaginatu, ikastaro bat duzula edo kontzertu bat duzula, hor, olako egutegi baten sartzen duzula eta horrek olako atzera kontua adieraziko dizula. Hau da, kuenta atrás, 10 egun falta direz, 9 egun, 10 segundu, 2 segundu, eta eguna heltzean, ordua heltzean, abizua botako dotzu. Beraz, olako atzera kontua edo kuenta atrás dalako aplikazioa jarri dalako hau. Another widget, honek ere widget izena hartu dau. Hau da, erakutsi denbora, egunak eta hurrengo gertaerak idazmailan edo zuen pantailan. Gustoko duzuen informazioa, dana goitik bera eta ilaran. Hau ere Google kalendarekin sinkronizatzeko aukera ematen du. Hau da, ordua, eguna, eguraldia, horretaz gain, egin behar dituzuen gauza guztien zerrenda argia. Beti ere agenda moduko bat, egin beharreko guztiak hor zeuen mugikorreko mahai gainean argi izan ditzazuen. Google Drive. Hau da, Google Drive ere askori ere ezaguna esango zaizue. Hau da, lainoak, baina gauza da Google Drive honek dokumentuak eskaneatzeko aukera emango dizuela widget dala medio. Beraz, badeko hor Google Driveko dokumentuak eskaneatzeko widgeta.
Hau da, dokumentuak azkar eskaneatu egingo dizkizue, beti ere PDF formatoan. Kamera ikonoan sakatu, beti ere, hau da, kamera bidez, eskaneatuko ditugu geure dokumentuak eta beri ere gero Google Drive-era edo Google lainoara igoko dizkizuet era errezean. Beraz, olako dokumentu asko eskaneatu behar badituzue, nahiko widget erosoa eta erraza izaten da. Nahiko dinamikoa, erraza eta erabiltzeko nahiko intuitiboa. Beraz, widget hauen artean, Google Drive-ek ematen dizuen dokumentuak edo argazkiak eskaneatzeko aukera edo widgeta. YR Weather dalako, hau da, nork ez deko eguraldiaren aplikazioa mugikorrean jarrita. Baina gauza da, aplikazioaz gain, widgeta ere izateko aukera duzuela. Azkenean, eguraldia, tiempo dalako aplikazioa, gure kokalekuaren, denboraren igargarpena, baina diseinu modernoa eta vanguardistarekin, zein informazioa eskainiko dotzu widget dalako hau, kokapena, euri prezipitazioa, eguzkiaren indarraren indizea, eta inguruan dugun haizearen ere kutsadura maila baita ere. Hau da, eguraldiaz gain, datu gehiago emango dizkizue. Widget hauez gain, widget asko eta asko dauz, eta zeuek zeuen mugikor edo tabletean prozesua egiten duzuenean, aukerak ikusiko dituzue. Google Photosen widgeta, Ordua, TikTok, Google Maps, Facebook, bateriaren widgeta eta asko dauz. Zeuek hau trasteatzen eta egiten duzuenean argi ikusiko duzue zeuen mugikor edo tableteko pantailetan. Beraz, onena saiatzea, zalantzarik izan ez gero, deitu eta hitzordua emango dizuegu eta gure laguntza jasoko duzue. Baina gauza da, bai, widgetak eta aplikazioak gogoratu ere beti ere kendu daitezkela. Izan ere asko eta asko erabiliko dituzue, baina asko eta asko ez. Beraz, hurrengo minutuetan hauek nola kendu adiraziko dizuet. Gogoratu beti ere aplikazioa eta widgeta gauza desberdinak direla. Hau da, aplikazioa geure mobiletik kendu nahi badugu, aplikazio horri sakatu eta gogoratu. Beti ere desinstalar edo desgaitu aukera izango dala horren gainean klik egin beharrekoa. Beraz, hau da, aplikazioa geure mugikor edo tabletetik kendu nahi dugunean desinstalar. Baina, imaginatu widgeta ezabatu nahi duzuela. Hau da, orduan, widgeta kendu nahi duzunean desinstalar aukera ez duzue aukeratuko, baizik eta kendu edo borrar. Hor argazkian ikusten duzuen moduan, eskutxoa ikusiko duzue atxamarra, widgetaren gainean sakatu, eta segundu batzuk sakatu eta gero, kendu aukera edo borrar aukera topatuko duzue. Horri emon eta widgeta zeuen pantailetatik desagertu egingo da. Baina gogoratu, widgeta ezabatuko duzue, baina aplikazioa zeuen mobiletan izango duzue urnon bait. Beraz, widgeta kendu bai, baina aplikazioa ez. Beste mugikor batzuetan beti ere markaren arabera, widgetaren gainean sakatu eta goiko partean olako borrar edo kendu aukera ikusiko duzue. Azken finean onena saiatu zaitezte, azken finean kendu aukera, bai erdian edo goiko partean argi ikusiko duzue. Labur bilduz eta pizkanaka gaurko solasaldiaz bukatzeko,
Gogoratu, widgeta, zer da olako widget edo gure mugikorretan edo tabletetan dekogun olako tramankulu hau. Gure hasierako pantailan edo mai gainean deritzonean, sar ditzakegun sarbide azkarrak dira, akzesos direktos dalakoak. Eta beti ere aplikazio bati lotuta dauz. Hau da, alde batetik WhatsAppeko aplikazioa dekogu, baina beste alde batetik WhatsApparen widgeta dekogu gure pantailan. Eta beti ere normalean aplikazioaren ikono baino handiagoa izaten da. Adibidez, WhatsAppa dekogu izan ere, widgeta hor zuzenean geure olako elkarrizketak ikusiko ditugu. Zuri mugikorraren edo tabletearen markaren arabera, leihoak eta aukerak desberdinak izango dira. Hau da, imaginatu nik widgetaren gainean sakatu eta ezabatu aukera goian dekot eta nire lagunak behan deko. Azkenean hori nahiko intuitiboa izaten da eta ondo egingo duzue. Tresna interaktiboak dira widget dalako hauek eta aplikazioen funtzio jakin batzuetarako sarbidea erraztea dute helburu. Azken finean, widget dalako hauei esker, gauzak azkarrago egingo ditugu. Eskerrik asko bertan egoteagatik, Eneko da nire izena, kafetaguneko langilea, gogoratu gaurko hitzaldi hau eta beste asko YouTubeko gure kanalean daudela ikusgai. Beraz, sartu zaitezte eta ikus itzazue. Gogoratu, hitzaldi asko eta asko dauzkagula hurrengo aste eta hilabetean, eta beraz adi egon zaitezte. Eskerrik asko hor egoteagatik eta egun ona izan dezazuela. Laster aste lagunak, agur!